Bueno, guazen korrikan egitea. Ba, eixo? Haupa. Zelan, segatik zabiz hemendik, ba? Sondo, paseo bat ematen. Zertan zaudete? Bueno, pizkat etorri gara pizkat korrika egitera, ze laster karrera bat dekogu. Entrenatu, berda? Eta noiz daukazue lasterketa? Asteburu honetan. Zein da arropa hoberena korrika egiteko? Normalean arropa erosara ematen badozu, eta zuri molestatzen ez dutuna aldo zoraman. Haidez nik belatutakoekin eta kolganteekin korrika egiten dut, eta inoz ez dozta molesta. Orduan, ez nuke esango gauza asko dauzela ez dielnak gomendatzen. Eroso basoaz, normalean gomendagarri izango. Euria egiten duenean, nola antolatzen duzue arropa eta zein trikimailu dauzkazue? Euria egiten duenean... Xira jantzi da segi. Eta etxera bueltatuko zera blai, bertan blai, eta zapatia guztiak bustita, urez gainezka, baina hori da. Gero guztiak kendu, kanpoan utzi, zapatiak ustu, lehortzen jarri, eta zu dutxara harin. Osto horretik, ez dela gaixotuko zara. Eta gero jena gazu, bazkaldu o merindatu. Guzkia dagoenean, nola antolatzen duzue segun arropa eta zein trikimailu dauzkazue? Kriston bero egiten dau, eta hor normalean ez dugu zira behar, ez praka luzeak. Igual, gauen irtetzen bazara, euria egiten badau, edo karrera oso luze bat egiten badozu, bai gomendagarria da eramatea gutxienez txaleko baten, mendiko txaleko baten direla motxila batzuk bezala, begatuta eramaten dituzunak, bazpadan hartu zira eta termiko bat eta praka luzeak, baina udan korrikaldi itxo bat bada, ez da asko behar, ura bai, eta neguan, normalean, nik adibidez praka laburrekin egiten dut gehien bat albadot, eta gero igual enbede kamiseta labur bat bakarrik, termika bat, bigarren kamiseta bat sartu barrutik eta gero gainetik. Zein zapatila mota dira hoberenak korrika egin ahal izateko? Berdina da mendia ala asfaltoa? Pizka gaztuta dauz, baina hauek mendikoak dira, urdundeko tiestakoak. Horiek mendikoak dira? Ez, hauek ez daukide planoak dira eta azteko dietakorik. Horiek dira asfaltoan erabiltzeko? Hauek pizka gaztuta dauz ja, baina ikusten da, takoa dakiela orduan hauek mendikoak dira. Galtzerdiak hauek ez dira oso lodiak, eta justo hori orkatilak urritzen dute, niretzako holan komoda dira. Ze oso lodiak badira, eskenan asko eseritzen dutu oina eta gero aldo zuzeuki ampoiak. Eta jendeari nik ez dut azinen frogatu. Eta diz, kompresioa supuestamente odola gehiago entrenatzeko eta... Hori, praka batzu dauz nik gomendatzen ditut, adibidez hauek. Gomarekin? Duroi osoa. Hauek bakarrik dekoz bi. Gauzak ordetxeko. Osoak eta horiek oso komoda dira, ez tozu behar zebe gehiago. Kamisetak ez dira oso, hau ez da negukoan oski, baina oso finak dira. Eta komoda dira, transpirableak dira. Eta gero gainetik fresko egiten badau, da jantzi bigarren kapa bat.